Boom! Boom! Booktuber boom! Flotatzen dut bizitzan ia denarekin. Moderatua naiz denarekin. Ez naiz ausartzen muturrekoarekin, edo bizitza jokatzearekin. Eta ez naiz ausartzen bota edo anztera. Flotatzen dut bizitzan ia denarekin. Benetan gaizki zaudenean eta amore eman eta loian nabigatu eta ondoratzeak lasaitzen zaituenean bezala. Denboratxo batean lurrazaleratzeko indarra izango duzulako eta ondoa badagoela eta jada ukitu duzula jakiteak lasaitzen zaituelako. Ba ez dakit non dagoen ondoa, flotatzen dudalako. Zoriontsu naizelako edo bizitzako plazerrek entretenizuta mantentzen nautelako urrazalean. Atlantikoko urrazalean, hortzimugan inolako ingeradarik gabe. Batzuetan lasai, bestetan ezain beste. Olatuak jaten zaituenean eta goia eta bea bereiztea ezinezkoa zaizunean bezala. Urrazalean nago. Eta ez dago paretarik ez ondorik, norabide batera bultzatuko nauena. Agian horretan datza. Agian, ni izorratzen banau ere. Zerotik igerian hasi behar naiz. Erreferentziarik gabe eta bultzadaren laguntzarik gabe. Eta hori oso zaila da. Agian igeri egitean datza. Edo igeriketa sinkronizatua egin eta behintzat ekarpen polit bat egitean ikuslerik gabeko basamortu honi. Baina behintzat zerbait ederra egitean. Bueno, ba, hau Piztitegia deitzen den proiektutxo baten zati bat da, nik idatzitakoa, Alien deitzen den kapitulo batean dago, eta Simonen ostean deitzen den testu baten zati bat da, amaiera. Zergaitik hautatu dan zati hau? Bueno, iruditzen zait, gehiago jakiteko edo irakurtzeko lagin polit bat dela, eta baita ere pixkat morbilloa eman didalako ere bai oso sakonetik eta momentu berezi batean idatzi nuen testu zati bat delako. Zer da piztitegia? Claro, ez dut azaldu. Piztitegia da, ba, bueno, idatzizko proiektu bat, baina berezia da. Zeren eta ez da bakarrik idatzizkoa, baditu ere bai ilustrazioak, irudiak, argazkiak, eta idatzizko zatietan ere bai badira estenak, poemak, monologoak, esaldi txikiak, oso ezberdinak diren testuak daude, eta ez da narratiboa baizik, eta bueno, zatika irakurri daitekeen liburu bat izango da, espero dugu, etorkizunean. Nondik atera da ideia hau? Ba, ideia hau atera da duela urte bete baino gehiago Formol laborategia elkartetik. Hori bada antzerki talde bat, Intzalkain Mikel Ibargoren eta Hirurok sortu duguna, eta sortu genuen hain zuzen ere antzeslan bat egitearen helburuarekin. Eta antzeslan hori oraindik ez da estrenatu. Oraindik prozesuan dago, sortzen ari gara. Baina sortze prozesuaren bitartean niri okurritu zitzaidan, erronka polita izango litzatekeela niretzako batez ere, hori guztia, ez, estenan gertatzen dena eta fisikoki sortzen den hori guztia paperera ekartzea. Hori izan zen nire buruari jarri nion erronka. Eta nola azaldu zen edo prozesu horren ostean zer gertatu zen, ba, irudikatu nuen hasi nintzen biltzen antzerkitik etorri ziren material hori guztiak, eta aterako zen liburu hori edo protoliburu edo liburu proiektu hori irudikatzen nuen zatikatua bezala, ez? Baditu lau kapitulo, piztitegia ditzen da animali bakoitza, kapitulo bakoitza animali baten izena delako, eta bueno, deskubritu nuen badagoela liburuak idazteko beste modu bat, eta irakurtzeko ere bai. Orduan, liburua izango denaren helburua izango da
Ba bueno, beste irakurtzeko manera bat edo modu bat sortzea. Atzetik aurrera, aurretik atzera, tartekatua, noizbehinka, jarraian, irakurri daiteken liburu bat. Espero dut laster ikusteko aukera izango duzuela. Eta, bueno, ba, ekarri dizuen, dizuedan lagintxo honekin disfrutatu izana. Bueno, hementxe nago berriz. Kapela batean ditut. Booktuber boometik iritsi zaizkidan galdera azkar batzuk. Orduan, azkar-azkar, helburua da super azkar erantzutea, banan-banan hartzen joan naiz, bale? Album antzezlanean horri buruz hitz egiten duzuenez, zer nahiago duzu, millennial belaunaldia edo zeta belaunaldia? Millennial. A ber, ez dute egingo hau kirola izango aliz bezala edo kompetizio bat izango aliz bezala, baina millennial. Suposatzen dut zeta belaunaldiarekin ere oso ondo eraman gaitezkela, baina nire belaunaldia nire belaunaldia da. Beste bat! Bi pertsonai egongo balira antzesteko zer nahiago duzu, protagonista edo atzeko zuhaitza. Atzeko zuhaitza dudarik gabe, protagonista izatea marroi bat da, eta ziur, kriston aukera pila bat egongo direla atzeko zuhaitza izaterako momentuan. Osa, iruditzen zait, super sortzailea eta kreatiboa. Beste bat! Zein meme izango zinateke, zein sticker, zein emoji. Memea izango nintzateke horrela, tukututun, algoritmoak ateratzen zaizkion hori, pentsatzen geratzen naizelako, osea, erantzuten ditu gauzak superberandu, beti dauzkalako tututun, algoritmo pila bat ateratzen nire buruan, hori gertatzen da, erreala da. Estikerra, badaukat nire estikerra, bidaliko dizuet, nahi baduzue, baina badaukat nire estikerra, así que ni naiz nire estikerra. Eta emojia, hau. Ez dakit egiten, baina bihurrikeria bat egin aurretik jartzen duten emoji hori, bak ez zuen plan, gertatuko da, hori. Beste bat, azkargoaz, testuren batean kutxetan bizigarela diozu, nolakoa da zure kutxa? Ba, azkar erantzun behar badut, nire kutxa batzuetan handiegia da eta beste batzuetan txikiegia, neurrian mantentzea zaila da. Hurrengo galdera, zaldi urdina antzezlanean, droga da protagonistetako bat, zein da probatu duzun drogarik gogorrena. Wow! Ba ez dakit, borroak probatu nituen behin eta ba fatal, ez dira niretzat, ez ezkiz gustatzen bat ere kafea, oso empanatua naiz. Lo egitea da droga oso gogorra, niretzat, lo egitea. Bakuntza batean morfina, adibidez, probatu dut hori ultra gogorra da, ez? Bona ez dut goratzen, niretzat, behitu esango dut, niretzat droga gogorrena gazta da. Hurrengo galdera, ze Pokemon zara? Wowfet naiz, ziur. Hurrengo galdera, Instagram edo TikTok? Beitu ba, Instagram erabiltzen dut gehiago, baina sortzaileagoa, kreatiboagoa iruditzen zait TikTok. Beraz, TikTok esango dut. Beste bat, Juego de Tronoseko zein pertsonaia izango zinateke? Lyanna Mormont. Ez badik izan orden, bilatu, kriston pertsonaia hona da. Bi geratzen zaizkit. Ea ba, busti zaitez, zer nahiago duzu, antzestu edo zuzendu? Ze kabroiak, zuzentzaren horrein nahi naiz diskuritzen, baina eski pila bat aizait gustatzen, venga. Zuzendu, esango dut, venga ba, zuzendu. Eta azkena, azkena da hau, a ber, hitz batean labur bildu gure belaunaldia. Inseguruak, inseguritatea, ez jakintasuna, ez ziurtasuna, ez ziurgabetasuna. Ziurgabetasuna. Venga, hitz horrekin geratuko naiz. Ziurgabetasuna. Ziurgabetasuna.